Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan gurekin izango ditugu alde batetik Euskaltzaleen topagunetik Oskar Zapata eta bestalde hiru sindikatuko garraiolaria den Jon Altuna. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 14a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1883. Urtean, Karl Marx filosofo eta politikaren teorilari alemaniarra eta sozialismo zientifikoaren sortzailea hiltzen. Urte batzuk beranduago, 1936an, Falange Espainola ilegalizatu eta bere buruzagiak atxilotu zituzten José Antonio Primo de Rivera tartean. Egun berean, baina 1980. Urtean, Martin Zabaleta mendizalea Everest mendira igo zen, lehen euskalduna bihurtu zen. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2018. Urtean, Stephen Hawking, britaniar fisikari eta astronomoa, bere garaiko ospetsuenetakoa hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 14a da, astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Hiru Euskal Herriko garraiolari autonomoen sindikatuko kideak larun bat goizean ezoiko batzarrean, gaurtik aintzinera garraioaren defensarako plataformak deitutako lanuzte mugagabea babestea erabaki du. Aurreskolen duintasunaren alde hainbat mobilizazio egin dituzte asteburuan. Nafarroak ekarpenak egingo dizkio krisiari erantzuteko plan nazionalari faktura elektrikoa jaisteko eta familia eta sektore kaltetuei laguntzeko. Osasun departamentua lankidetzan ari da Nafarroko Erretina elkartearekin glaukoma prebenitzeko debaldezko neurketen kanpainan. Hondakinen partzuergoak eta Emauseko traperoek Nafarroan ingurumen kontzientziazioko jarduerako bultzatzeko espazio berriak irekitzea aurreikusi dute. Lau personaren gorpuzkiak obitik atera dituzte Berriozarko hilerrian, antza denez San Cristobal gotorlekuko presoak dira. Nafarroak 1,148,367 bisitari izan zituen iaz, 2020an baino 183 gehiago. Nafarroko arte eszenikoak de feria forora joango dira kulturaren babesarekin. Artea oinez erakusketa kondestablen aurkeztuko ditu 86 artistaren disziplina anitzeko sorkuntzak aurten Tafallako Javier Eskiroz pintorearen omenez. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, gas naturalaren igoera handiak kontsumitzaileak eta bizilagunen komunitateak itotzen ditu. Honen azpian argazki batek lagunduta, Osasunaren atzoko partidari buruz gol kopuru handia azpimarratu du egunkariak. Horretaz gain egunkariak jakinarazi du Errusiak gerra hurbildu duela Europar Batasuneko mugara eraso berriekin. Bestalde, autonomia energetikoa irabazteko Txibitek berriztagarriak indartzea eskatu duela nabarmendu du Diario de Noticiasek. Eta goiko aldera itzulita, hori azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak dioenez, mugikorrak gero eta lehenago iristen zaie adingabeei. Bigarrena kordea horrela dio, Iruñeko 6 auzotan dauden babes ofizialeko 428 etxebizitzak. Eta bukatzeko hirugarrenak dioenez, punto de vista jaialdia hasi da. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Nafarroako hiru enpresak Espainian izoztutako landaren 160%-a saltzen dute. Eta honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio urrengo lerroburuak, Osasuna biguin bat. Horretaz gain egunkariak azpimarratu du Errusiaren erasoak Europar Batasunaren eta NATOren mugara hurbiltzen ari direla.
Eta horren harira ondoko lerroburuak dioenez, Ukrainako base militar bat bonbardatu dute Poloniatik 25 kilometrotara. Bestalde egunkariak azpimarratu du Sánchez eta autonomiak beherapen fiskaletara ireki direla zehaztu gabe. Goiko aldean grisez azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, urre salerosketak gora egin du. Eta bigarrena ordea Jone Atenea puntu de vista jaialdiko zinemagiaren aipua da eta horrela dio. Zinemarekin gertatzen zaizkidan esperientziak dokumentatzen ditut. Eta bukatzeko hirugarren lerroburuak ordea horrela dio. Lau istorio bi urteko pandemiarako. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusienak dioenez, Errusiak NATOk erabili zuen base bati eraso dio. Ezkerraldean argazki batek lagunduta horrela dio beste lerroburu nagusietako batek. Lasaitasuna realarentzat Alavesen aurka irabazita. Bestalde egunkariak Marcel Penaren kronikan nabarmendu du eta horrela dio izenburuak. Derioko herriak Jon Uguzgoikoetxea gogoraratu du. Horretaz gain egunkariak jakinarazi du migratzailearen bilaketa Bidasoan gaur berrekingo dela. Eta bestalde garak Joakim Bos epaile eta idazlaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Sistema politikoak bere gain hartu zuen frankismoaren ustelkeria aprobetsa daitekeen gaitz gisa. Bukatzeko egunkariak Niña Coyote eta Txiko Tornadoren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Geldialdiak lasaiago sortzeko aukera eman digu. Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiena hiru sindikatuko kidea den Jose Mai Osaren aipua da eta horrela dio. 1.000 eurorekin depositua betetzen genuen eta orain 2.000 behar ditugu jokoz kanpo gaude. Bestalde Euskal Herria Irratiak urrengo azpimarratu du, Angel Gogoan 18. urteurrenean. Eta bukatzeko Nafarroa 21 ekimenak foru hobekuntzaren iruzurra aztertzen duen dokumentala prestatu duela jakinarazi du. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du, izan ere orain gigabaterainoko zuntza datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, smartphone bat eta Netflix hiru hilabetez ere bai lortu dezakezu opari gisa. Hori guztia funtzion selekzion berrira pasatzen bazara 4 hilabetez, eta horrela zuk zeuk ikusi ahalko duzu nola bizitza izan daitekeen pixka bat hobeagoa. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikustera. Gaur zerua lainotuta egongo da eta, ez. Gaur zerua lainotuko da eta euria egingo du. Goizean hodeiak ugarituz joango dira eta eguerditik aurrera euria hegoaldetik iparraldera zabalduko da. Oro har ez dugu euria asko espero, ugariagoa izango da barnealdean, baina gauean atertu egingo du. Hego-ekialdeko haizea zakarri biliko da bolada gogorrekin, bereziki hegoaldean eta egunaren amaieran. Temperatura maksimoak gradu pare bat jaits daitezke. Asteartean temperatura asko igoko da eta termometroek 20 gradu zentigraduren muga gaindituko dute iparraldeko leku askotan. Bestalde eguraldia lasaiagoa izango da eta ateri eutsiko dio eta ostarte zabalak irekiko dira batez ere iparraldean. Oro arrerdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira. Hori bai, haize zakarra izango dugu izpide, hego eta hegoekialdetik joko du bolada gogorrekin eta oso gogorrekin ez digunetan. Gaurkoan Euskaltzaleen topaguneko zuzendaria Oskar Zapata etorri da gurekin platora. Zer moduz? Ongi ta zuek. Ongi. Konteguzu pixka bat, Oskar, Euskaltzaleen topaguneak eta Nafarroako gobernuak hitzarmen egin du ez aurtengo Euskaraldia prestatzeko. Bai, bueno, kolaborazio hori hasi ginen 2018. Urtean, ezta? Lehendabizikoz
sinatu genuen itxarmen bat elkar lana nolabait modu garbiago batean arautzeko ezta, eta geroztik joan gara urtez urte hori berritzen, urtez urte egiten ditugun aldaketari guztiak bertan jasotea. Bai. Eta zer moduz doa prestakuntza prozesua, nola zabiltzate orain momentu honetan? Ongi, ongi, gu ez gara gelditzen, ezta? Euskaraldia ariketa berez, 15 egunetan gauzatzen bada ere, gu behar dugu urte osoa nolabait hori ongi antolatzeko eta planteatzeko, ezta? Eta esan dezagun bukatu genuela 2021a abenduan, urrian egin genituen jardunaldi batzuk eta beste gai baten inguruan, eta urtarrilaren batetik ari gara ja aurtengo edizioari begira lanean, ezta? Eta aurtengo leloa hitzez ekiteko garaia da. Zer esan nahi du horrek edo zer mezu bidali nahi duzu horrekin? Bueno, gainera kontestuak hain zuzen ere hortik eskatzen du asko, ezta? Guk irudikatzen dugu aktibaziorako momentua dela, aktibazio hori hitzen bidez egin behar dela, eta badela nolabait ekintzak egingo ditugu, baina baliatuz euskara bera nolabait ekintza horiek aurrera eramateko, ezta. Eta bueno, aurtengo euskaraldia azaroaren 18tik abenduaren 2ra, ez, ospatuko da. Zer ezaugarri mota izango ditu 2022ko euskaraldiak? Bueno, nik uste dut 2020an bizi genuena bizi eta gero 2022an batez ere tokatzen dela berriro plazara ateratzea, ezta? Plaza hartzea, euskarak leku hartzea berriro kaleetan eta plazetan, eta baita ere jendeari aukera ematea nolabait berriro ilusionatzeko, ba, euskararen bitartez egiten dien ekintza horietan parte hartuz, ezta? Uste dut batez ere hori dela, plaza hartu berriro. Eta berrikuntzaren bat egingo duzue aurten edo beste bi edizioekin alderatuta zer aldaketa egingo dira? Bueno, ikasten goaz, ezta? Hasi ginen 2018an lehen debizioko edizioan egin genitun planteamendu batzuk gaurkotu ditugu, ezta? Erreste aldera esaterako bai izan emate moduak eta halako gauzak asko zerrezagoa izanen dira hirugarren edizio honetan, hori ikasi dugu, ezta? Herri-zerri eratzen diren batzordeentzako nolabait nik uste dut importantea dela hori, ezta? Eta gero finkatu nahi dugu berriro ari gunen ekimena nolabait ez entitateekin hasi ginen lan hori nolabait finkatu nahiko genuke bigarren ez egingo dugun edizio honetan. Eta zeintzuk dira entitate hori eta zein erakundeekin ari zarete elkarlanean aurten? Era guztietako entitateekin egiten dugu lana, era guztietako entitateak inplikatzen ditugu, hasi herriko txarangarekin eta bukatu Nafarroko gobernuarekin, ezta. Tartean enpresa pribatuak, kooperatibak, kultur elkarteak, kirol elkarteak, era guztietako entitateak, ezta, NIFA baldin badute, entitate gisa parte hartzen aldute ekiman honetan, ezta, euskaraldian. Bai. Eta adibidez, badituzue, bueno, aipatu dugu noiz izango den euskaraldia, ezta, Oskar, baina badituzue epe batzuk, adibidez izen emateko epeak asaltzen direnak, gero abestiaren aurkezpena eta pixka konta eguztu, nola joango dira hilabete hauek eta jendeak eta data jakiteko? Bai, egonen dira mugarriak, ezta? Bai. Poliki-poliki berotzen joateko gizartea, ezta? Une honetan geroago, ja, hile honen bukaeran korrika badator, eta orduan une honetan euskaltzale goa horri begira dago, eta gu bitartean ari gara nolabait lan nolabait oso importantea egiten, eta da banan-banako bilerak egiten entitateekin, batxordez batxorde diagnostikoak egiten, ezta? Eta behin bukatzen denean korrika, eta orduan irudikatzen dugu badel izanen dela momentua herri-zerriko sortuko diren ehunka batxordeekin lan egiteko, ezta? Mugarriak, apirilaren 29an entitateen agerraldia eta foroa egin nahi dugu. Nahi genuke foro ireki bat planteatu, ezta, beraiekin partekatzeko
zeintzuk diren euren galderak eta guk nola irudikatzen dugun Euskaraldia entitateetan eta ongi azaltzeko. Eta hortik aurrera, maiatzean bereran entitateen izen ematea etorriko da, geroago ja abestiaren aurkezpena, eta behin udazkenean sartzen garenean izanen da aste-aste halako mugimendua gauza bat dela bestea dela, bai? Mm-hmm. Iristeko ilusioz beteta azarora, ez da? Oso ongi. Eta zuk adibidez aipatuzu orain txere bai korrika datorrela ez, pixkat bat bi gauzetan lan egin behar duzuela, nora antolatzen zarete hori proiektu ezberdinetan lan egiteko orain prestakuntza guztiekin ez? Bueno, Euskaltzalen topagunean oso zentratuta gaude Euskaraldiaren gauzatzean eta AEKA oso zentratuta dago korrikaren gauzatzean, ez da? Mm. Gero, bi entitateen, bi erakunden arteko elkarlana, nolabait edo koordinazioa, adostu genuen lehendabiziko unetik, ez da? Eta hori nolabait ikusten da, ez da? Ba, garela, une honetan, badakigu zer den une honetan jendeak buruan duena, ez da? Eta gero, Euskaraldian zentratuko da jendea, behin korrika pasata gero. Mm, oso ongi. Mm-hmm. Eta Oskar, orain aurreko edizioi begira, zuek edizio horien ostean, zer hausnarketa mota egin duzu edo zer eragin ikusi duzu edo ukala Euskaraldiak? Euskaraldiak eragin positiboa, mm-hmm. Badauka erabileran eta jendearen nolabait hizkuntza ohituretan. Hori probatuta dago, ikerketak egin izan ditugu edizio, eta guztietan ikusten da erabilera igo egiten dela, Euskaraldia ariketa irauten duen bitartean, eta geroan mantendu egiten dela urrengo hiru hilabetetan, eta bar orduan ikusten da eragina baduela, bestetik hizkuntza ohituretan ekartzen duen lehendabizikoa da gogoeta bat, norberak egin behar duena, baina baita kolektiboan, ez da? Erakunde baten, ez dakit zenbat lagun elebidunak direnean eta orain arte funtzionatzeko modua beti gazteleraz izan denean, ezta Euskaraldiak laguntzen duela gogoeta horiek egiten eta hizkuntza ohiturak aldatzeko bide bat irekitzen, ezta. Orduan zuretzako garrantzitsua da arrazoi horiengatik Euskaraldiarekin jarraitzea. Euskaraldia kriston ekimena da, nik esango nuke. Gaur egun dagoen indartsuenetako bat, ez da korrikarekin batera, eta ezinbestekoa da, batez ere, lortzen duelakoz, berriro jendearen gan urbiltzea eta berriro jendearen gogoetan eta bihotzetan, eta bihotzean jartzea, Euskararen gaiarekin, Euskararen erabilerekin aurrera segitu behar dugula urratsak ematen, ez da, eta hizkuntza ohiturak aldatzen, segitu behar dugula. Hori da gaur egun dugun egoera. 30, 40 urte barru, ojala hori guztia aldatu, ja nolabait, modu nabarmenean aldatuta egotea. Mm. Eta Oskar, lehenengo edizioa 2018an izan zen, nola sortzen da ekimen hau egiteko ideia eta zergatik? Bueno, Euskaltzaren topagunea errotuta dago Euskal Herriko herri askotan, gehienetan, ezta. Gure antolakuntza modua behitik gorako planteamendu batetik abiatu zen, alegia lehenik eta behin joan ziren sortzen Euskal Elkarteak herri-zerri, auzo-auzo, horiek ikusi zutenean Euskal Herri mailean behar zutela koordinazio gune bat edo lidergoa hartzeko nolabait gune bat, orduan sortu genuen Euskaltzaleen topagunea, ezta, 1987an, eta ikusten duguna da, herrietan egonik, bai, hor dagoela gakoa, ezta? Eta orduan zuek Euskaraldia sortzeko, adibidez, aipatu duguna ez, praktikan jartzea euskera, kalean egotea plazetan, nola sortzen da ideia hori doze behar arrantz ematen dituzu horretarako? Bai, gainera galdu naiz aurreko galderan, eta hain zuzen ere hori da esan nahi nuena, ezta? Garai baten Durangon Euskarak 365 egun ekimena sortu zuen bertako Euskara elkartea, ezta, Berbaro elkarteak, eta hoiek helburu batekin egin zuten hori, Euskararen egunaren bueltan reflexio bat ekarri nahi zuten, ezta, zergatik Euskararen eguna bakarra eta ez Euskarak 365 egun presente egotea,
mugimenduan, gure gizarte mugimenduan, Euskaltzaleen Topagunean mugimenduan gogoeta zabaldu zen, ezta? Partekatu zen erakundeekin, bai Eusko Jaurlaritzarekin, bai iparraldeko erakundeekin eta baita Nafarroko gobernuarekin, eta potentzialitate ikaragarria ikusi genuen ekimen honetan, ezta? Arrezkero hasi ginen lanean, bai herri-herri eta bai ja nazio mailan nolabait ehuntzeko behar genitun sare horiek guztiak, eta herri txiki, herri batean, ez baita bat ere txikia Durango, herri batean sortu zen ekimen bat, gogoeta baten ostean optimizatu egin genuen, eta ikusi genuen nazio mailako ekimen bat planteatu ahal genuela, ez da. Oso ongi. Eta adibidez, pandemiak, markatu, pandemiak nola eragin dizue zuei Euskaltzaleen Topaguneari eta Euskaraldia bezalako ekimen bati, ez? Bai. Guztiongan eragin ikaragarria izan du, dudarik gabe, ezta? Eta egia da, 2020-garren urteko hasieran eta ba, zalantza handiekin ibili ginen denok, bai gu eta bai gainerako erakundek eta gizartea bera, ezta? Eta orduan guk egin genuen planteamendua izan duzen Euskaraldia egin behar dugu. Gaiak, nolabait, koronavirusen gaiak dana gainditzen zuen eta dana esteltzen ari zen, ezta? Eta orduan, esaterako Euskaren indarberritze prozesua bera ere moteltzen altzela ikusten genuen, ezta? Ikusten genuen egiten ziren nolabait interbentzioetan eta bar eta bar Euskararen presentzia gero eta gehiago gutxitzen zela, ezta? Orduan ikusten genuen, kontxo, Euskararen indarberritze prozesuak ezin du etenik aguantatu, osea egoera zaurgarrian gaude eta lortu behar dugu nolabait horri eustea. Orduan egin genuen planteamendua izan zen Euskaraldia egin behar dugu 2020an ere bai eta pentsatu behar dugu nola, ezta? Eta oso gauza bitxiak sortu ziren, baina sortu zen ekimen bat Euskaraldian nolabait etxetik etxera eta etxeko jendearekin eta interneten bitartez beste ekintzaleak eta osatzeko udaberrian eta gero ja gauzatu zen jakina ez zuen lehendabiziko edizioaren inpaktu bera, baina egoerak berak ere asko estaltzen zuen dena, ezta? Hala ere zenbakietara guri begiratzea etzegu gehiegi gustatzen iruditzen zaigulakoz importanteena dela nolabait ariketa ongi egitea, ezta? Obizi edo Larry Press paperra edo arigune paperra ongi betetzea, baina hala ere datuetan zenbakietan jaitsiera txikia egon zen eta horrek esan nahi du jendeak ikusten zuela beharra eta bazuela gogoa nolabait hori ere egiteko, ezta? Euskaraldian murgiltzeko. Eta orain, Oskar, pandemiaren egoera badirudiela lasaitzen ari dela ez edo, modu batean esateko, zer aurre ikuspen egiten dituzue aurtengo Euskaraldirako? Guk asko insistitu nahi dugu aurten, garrantzitsuena dela ariketa ongi egitea, ezta? Ahobizi eta Belarri Press rolak asmatu genituen, bai? Ahobizi orain arte askotan ulertu da personaren gaitasun linguistikoari lotuta dagoen rola dela, ez da jarrera, ze jarrerarekin parte hartuko dut nik Euskaraldian. Orduan, uste dut hor, esforzo handi bat egin behar dugula berriro ongi azaltzeko zein den rol bakoitza, ez da, rol bakoitzaren egitekoa, eta aldiz, Belarri Press rolak nolabait batzuek hartzen zuten, bakarrik ulertzen duten entzako da, edo kapazitate edo gaitasun linguistiko bajoago duten entzako da, eta ez da hori. Jende askok ezin du bere egoera laboralagatik edo dena delakoagatik ahobizi bezala jokatu 24 orduetan 15 egun horietan, ezta? Eta aldiz, Belarri Press txapa eramanda oso eroso sentituko da, eta aukera izanen du nahi duen guzti-guztietan euskaraz egiteko ere bai, ezta? Orduan, esforzu bat egin nahi dugu hori ongi azaltzen, eta baita entitateetan aregunen paperra ongi azaltzen eta ongi ulertarazten eta nolabait indartzen iruditzen zaigulakoz oso importantea dela ja modu kolektiboan eta lan munduan eta aisialdi munduan eta nolabait modu kolektiboan erabakiak hartzeko. Oso ongi. Ba, orain Oskar elkarrizketa bukatzen joateko zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berri ere zure txanda.
Bueno, aurten ere, zaila datorrela, garbi dago, bai? Asko komplikatzen ari da guztion bizimodu eta komplikatu dela ikusten dugu, ez? Edo, bueno, denok antzematen dugu. Eta uste dut, segitu behar dugula planteatzen, bueno, gure txikian, gure ekarpena munduari badela nolabait gure ari ere ustea, ezta? Asko hitz egiten da, nolabait, modu nolabait energia jasangarriaz eta alako eta bestez, eta nik uste dut, importantean dira guk ulertzea, gu gureari eutxita laguntzen ari garrera nolabait mundua beste modu batez eta ulertarazten. Oso ongi. Ba, honekin, Oskar bukatutza tematut elkarrizketa, orduan eskerrik asko etortzagatik eta gurekin ba guzti hau partekatzagatik ere bai. Eskerrik asko zuei. Bai, gero arte. Pasa gaitezen gaurko udaletako albisteak itxoin. Antsoaingo udalak jakinarazi du Nafarroako gobernuak eskubide sozialen departamentuaren eta foru komunitateko GGKE-en koordinakundearen bitartez herritarrei gomendio batzuk eman dizkiela herritarrek Ukrainari eman nahi dioten laguntza humanitarioa behar bezala bideratzeko. Laguntza hori behar duten herritarrengana iristen dela bermatzeko. Aholkuen artean honako hauek nabarmentzen dira. Ukrainara inola ere ez bidaltzeko hartarazpena, laguntza urte askotan lanean aritutako erakunde humanitarioen bidez bideratzea, diru dohaintzak egitea, ez gauzazko ondasunen bidez eta jasotako informazioa iturri fidagarriekin kontrastatzea. Nafarroako gobernuak harremanetarako telefono bat aktibatuko du modu partikularrean ostatu eman nahi dutenentzat. Aranguren Ibarreko udala Katu Cuidado para Padres y Madres familientzako tailerra aurkeztu du gurasoen ongizate fisiko eta emozionala zaintzeko eta seme-alaben eskari eta gurasoen beharretarako prest egon alizateko tailerra. Hau da, ezinegona sortzen duen guztia gutxitzen lagunduko duten estrategiak ikasten datza. Martxoak 30 eta apirilak 6-13 asteazkenak arratsaldeko 4:30-tik 6:30-etara San Pedro ikastetxe publikoan tailer hau 0-18 urte bitarteko seme-alabak dituzten familientzat da eta doakoa izango da. Barainaingo kultura arloak 2022ko Barainaingo festetarako kartel lehiaketa jarri du abian ohiko legez aurrak eta helduak modalitateekin. Aurrak modalitatean parte har dezakete lehen hezkuntzan eta DBH-ko lehenengo eta bigarren mailan ari diren Barainaingo ikasle guztiek. Hiru sari emanen dira eskolarako hiru material sortarekin. Kartel parte hartzaileak ikusgai jarriko dira Barainaingo kulturretxeko pasabidetan. Iruñeko udalak 2022ko Sanferminetako kartel lehiaketa deitu du bi urtez kanpoan egon ondoren hiriko jaiak irudikatuko dituen irudia aukeratzeko. 2022ko Sanferminetako kartel lehiaketa online egingo da, horrela munduko edozein lekutatik parte hartu ahal izango da webgune honetan gaztelaniaz, euskeraz eta ingelesez eskuragarri dagoen inprimaki digital bat soilik erabiliz. Sanferminetako kartelak aurkezteko epea 2022ko apirilaren batean amaituko da, arratsaldeko ordubitan. 2022ko Sanferminak sustatzen dituen kartelaren saria 6.000 eurokoa da, epaimai profesionalak 10 kartel finalista aukeratuko ditu eta herri bozkaketa egingo da kartel irabazlea aukeratzeko. Bestalde, Artea Oinezek bere 25. urteurrena betetzen du, Tafaian ospatuko den Nafarroa Oinez 2022-ri lotutako erakusketa honetan interesik gabe parte hartu nahi izan duten, 86 artistaren disziplina anitzeko lanak biltzen dituen erakusketa berri batekin. Erakusketa mugimenduari eskainita dago aurten hainbat estilo eta teknikatako sorkuntzarekin, eta Javier Eskiroz artista tafaiarra omentzen du. Apirilaren 25 arte egongo da ikusgai lehenengo eta bigarren aretoetan kondestablearen jauregiko lehen solairuan. Horretaz gain Iruñeko udalak eta udaltzaingoak jendearen kontzentrazio handiko ekitaldietan segurtasun publikoari buruzko lehen jardunaldiak antolatu dituzte uztailerako.
Polizia kidegoetako profesionalei zuzenduta dago eta uztailaren 5-etik 7-ra egingo da, zati teoriko batekin eta beste zati praktiko batekin eta San Ferminen lehenengo bi egunetan garatuko da. Bukatzeko Iruñeko udalak bere baliabide sozialak malgutuetan ditu pandemiaren etxerik ez duten pertsonentzat mundu garatuko administrazioekin bat eginez. Bueno, Jon, kaixo, zer moduz? Ondo, egun on. Bueno, eskerrik asko hasteko zure denbora eskaintzagatik. Bueno, izan ere gaur hiru sindikatuak greba mugagabea deitu du edo greba egin duzu gaurko kontegu zu pixkat zer gertatzen ari da. Bai. Bueno, greba deitu duena da Madrileko Garraio Defentsarako plataforma eta larun batean egin genuen gu batzarra eta gehiengoak grebaren alde egin du. Hau da, hiruko gehienak lanean daude. Bueno, asamblean ikusi izan, batzarrean ikusi izan, ezinbestekoa dela garraioko tarifak aldiro berritzea, hau da, 15 hilero. Ez dakigu zenbateraino garestuko den gasolioa eta bueno, ba, ikusi izan baita ere, ba, plataformaren aldarrikapenak direla gutxi gora bera azken urteotan hiru defenditzen ari direnak, ez? Ba, gutxi gora bera bainork ez dezala kostuen azpiti lan egin, gero aipatu dugun tarifen berrikuspen hori, ez? Gastuen gehikuntzaren arabera. Eta gero garraioan diren zenbait jokabide makurren kontrola. Hau da, postontzi enpresa kooperatiba faltsu eta azpikontratazioak eta guzti horiek eragite dutena da garraioa merkea izatea eta badira enpresa handi asko ba gidariaren lan baldintzak kaskarretan edukita ba tarifa markatze dutenak eta behartze dituzte garraioari autonomoak ba presioetan lan egitera, ez orduan pixkat kontrol hori. Eta gero ba aldarrikapenak berdina diren, ez? Ba bueno, ba gehienak eta bueno, ba aterako ditugu aldarrikapenak kalera eta bihar Iruñean egongo gea ba martxa bat egiten ba gure galarreko bideko atropelen instalazioetatik Nafar gobernula edo Iruña erdira joango gera. Eta zuei garraiolariei nola eragiten dizue bueno, zuk aipatu dituzu, bueno, aipatu duzun egoera eta bueno, bereziki prezioen igoera, ez? Nola eragin dizue edo eragingo dizue horrek? Bueno, garbi dagoena da gasolio asko erretzen duela garrerariak, ez? Errepidean lan egiten du eta gaur egungo baldintzekin eta erregaien prezioarekin ba askori ez die merezi ez arrankatzeak ere. Osea, euskeri bat irabazteko edo dirua galtzeko, ba, hobe daude geldi, ez? Eta asko horregatik bakarrik geldi daude. Gero, ba, zenbat, ba, danetari dago, ez? Ba, kanpora juten diren, pasioten baino lanean ari direnak, askoz gehiago gastatzen dute edo erretzen dute, hemen dabiltzanak baino. Ba, ez dakit, izan daiteke, egunero 50 € gehiago, gastatzen badute gasolioan, ba, goi egun lan egin baina 1000 € dira. Eta dira kantidea da hondia, gero, jakina da zezertasuna dituzten, gaztu horiek bezeroi pasatzeko, ez? Baina ez dago beste remedio horik. Batzu lortu duten presioa berritzea, eta horiek ez dira geratuko noskin. Baina badaude, bezero edo kargadore edo enpresario batzuk ordaindu behar dena ordaintzeko prest daudenak, ba, horiei zerbitzu emango diegu, ez? Eta normala da lan egitea horiek. Baina gehienak, ba, geldi daude, ba, bueno, eta eskatzen duguna da, ba, administrazioen aldetik, ba, bez pixka bat ere bai, ba, Euskal Herrian, Euskal Herriko enpresei zerbitzua ematen dien garraiolariak, pixkat, ba, beste, ez? Edo, derrigorrezko izan da dira, aipatu dugun hori, ez? Berrikustea tarifak, eta bueno ba lan baldintzak kaskarrei aurre egiteko neurri horiek, ez? Ba
kontrolatzea, azpikontratazioak, kooperatiba faltsuak, gero, bueno, ba, atzerapenak ere ordainketetan, eta guzti hori pixka kontrolatu, debekatu tarifaren azpitik lan egitea, eta, bueno, ba, gero baita jartzen zaizkit, diesaria kamioiei, eta gure ustez, ba, bueno, zerbitzu publikoa egiten badu barrebelariak, eta errepidea kontasun publikoa hau gadira, ba, diru publikoak inartun barko liratekela, ez? Eta, bueno, gero beste eskaila batzu, batxikiagoa, ba, jubilazioa, irurogei urterekin errazteko laguntzak, edo gaixotasun profesionalak onartzea, eta gero, esate dutenez, esate dute, behar handia dagoela, premia handia dagoela, garraiolariena. Ba, Europan laurehun mila edo hitz egiten da. Eta, bueno, hau esaten duguna da, ba, ondo ordainduko balitz, baldintza ona balira, dauden langabezi estadistikak ikusita, legoke arazorik izango, ba, gazteak garraioan lanean hasteko. Baina, bueno, ba, baldintza hauetan ikusten ari gera, zela sartzen ari den sektorea, eta egoki ikusten dugu, ba, bueno, langile ziketa moduloren bat sortzea, ba, bueno, prestatzeko garrailari gazteak, ez? Oso ongi. Eta horretaz gain, ez dukaik, bueno, gaur hasi da zuek mugagabe bezala zehaztu duzuen hori greba ez, oraindik agian goiz da jakiteko, baino dagoeneko erantzunen bat jaso duzue. Aiestea. Bai, ba, batzarren gehiengoak esan zuen alde ingo zuela. Nik ez dut datu konkretua, ba, zazpiron bazkidegea eta zenbatek zenbat dauden geldi, eta zenbat ez. Baina badakigu hor, gai hartzun inguruan, lanbarengo polikonuan, eta elkartu direla berrebelariak, eta asko geldi daudela. Bueno, ba, nola ez den gaurko kontua, ondoren gogunetan ikusiko dugu, ez? Ba, zer antzun izan duen, eta bueno, ba, nolatan, nola doazen negoziaketak baita ere tarifa berritzeko, ez? Azkenean banan-banan jumbardu garrolera guetzak, gu laguntzen diegu, baina ezinbestekoa da, eskatzea igoera, eta, ba, bueno, ba, horrentzen ez duenak ez du solitzurik eukiko, ez dago ez daren idarik hemen. Irina garestitzen bada, okina gobia garestia gozaldu beharko du, ba, hemen gasolina garestitu bada, garrailuare garestia gozango da. Gero noski horrek eraginak izango du gizarte osoan, ez? Baina, folako egoera, krisi egoera batean gaude, eta ba, horrela daude gauzak, eta agia esan, ez da berria, garrailariak ja, zeltasun handia segituzten aurretik ere, ba, karo, gasolio garestitzen zen, bidezaria jartza zian, eta gaztu horiei, o gaztu horiek, bezori pasatzeko zeltasun handia zituzten, eta on jau, areagotu inda, ba, bueno, egia esan, gasolioaren presioa neurri gabeki godelako, ez. Ba, aipatu duzunaren arira jon, alde batetik hori, zuk esan duzu, garraiolariaren lanbiaz gaur egun oso garrantzitsua da, eta eragingo dio gizarte osoari, ez? Eragingo dio honek. Nola eragingo dio, zer gertatuko da, jarraitzen badu greba mugagabe honek? Bueno, nik gehiago harintzen beste eragin batzutaz, ba, argindarra garesti dagoen bezala, garraio garestitzen bada, horre kontsumo produktuetan eragina izango duelako. Claro. Eta gero, egia da, horretik ere ikusi da, baina zure galdeari erantzunez, garraiolariak gelditzen badira edo garraiolarien gehiengo geratzen bada, ba, bueno, dena geratu daitekeela egun gutxitan, ez? Ze azkenean, garraiolariak zertan nahi dira, ba, enpresak eta gizarteak, behar dituzten produktuak eta merialak garraiatzen, ez? Eta ez badira iristen produktuak enpresetara, ba, ezin dutela lan egin, eta dendetara ez badira kontsumo produktuak iristen, ba, ez dakit. Ikusiko dugu, ez dakit gugu zenbatean inorko jarraipen esango duen grebak. Osa, deitzen duena plataforma da garrilari txikien defentsan ari den plataforma, ez da? Balio errepikapenak. Eta egin dituen eskaerak bi norabidetan doaz. Batetik, garraio departamentuan eskatu dute, ba, garraioa txikien autonomoen babesa, eta gero lan ministerioan eskatu duten nahia da pixka neurriak
enpresa handientzat egiten lan egiten duten gidarien ba aldarrikapenak, ez da. Bi norabidetan. Orduan ba gidariak ez dakigu ze geratuko diran edo ez geratzen badira oso lokarra izan daiteke. Aurreko abenduan greba ditu zuena patronala izan zen, eta hori ez genuen zuen bat egin iruk horiekin, ba gure ustez greba ditzen zutenen artean, baso delako batzuk diralako, diranak, ba, garraioan dauden baduntza kaskarren eta krisiaren erantzuleak ez. Ba, flota handiek, langile askate baduntza kaskarren lanean, eta ba, bueno, ba, horren ondorioz, ba, gaude gauden egoeran, ez? Ba, azkenean garraio merkea bilatzen da, baita salatzen dugu administrazioak administrazio ere komunizazio la bizkaia garraioa merkea izatea, eta horren bizkat ez duela babestu, ez dituela babestu garraiolariak, ez? Ba, bestalde da begiratu duela, ba, garraioan egon diren arazoen da horren. Baina ez dakigun, bueno, ikusiko dugu ondoren egunetan. Bueno, oraintxe esan diguzu, hori ez dakizula zer gertatuko den, hori argi dago, baina zuen helburuak zeintzuk dira erantzunik edo laguntzarik jaso ezean, jarraituko duzue grebarekin eta mobilizazioekin ere bai. Ba, garraiolariak baldintza hauetan ezin dute lanik egin. Hasieratik aipatu dut. Orduan, hoiek geldi egongo dira. Ez dakiz zein izango den irten bidea, baina hori, ba, gu jarraituko dugu gure eskaerekin, bueno, esan dudana, pixkate babesa eskatzen dugu, administrazioen laguntza hori, eta gero derrigorrezko izatea, batez ere, ba, hori, tarifen berrikuspenak ez, hori gabe ezin da lan egin. Ba, Jon, elkarrizketa bukatzen joateko, zeozer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, ba, berri hori ez dure txanda. Bueno, ba, ez dakit. Vale, ba, bueno, da sektore arriskutsu bat ez bakarrik errepidean lan egiten dutelako garraiolariek ez. Baita ere, inbertsio handia eskatzen duelako, eta azkenean enpresa txiki bat duzela dira ez garraiolari autonomoak, zaitasun handia gaude, eta ba bueno, baldintza duinak da dituzte ez, eta orduan ba bueno, ba kalerateako gea ba hori ez, ba bueno, ba baldintza duinak eskatuz eta bueno, gero aldarkapen konkretuak ere badauzkagu, aipatu dituzuek ez. Ba bueno, salatuko dugu garraioa dagoen egoera eta baldintzak, garraio duina eskatu eta ba bueno, ikusiko dugu ber. Zer esate dute ba lan oso garrantzitsua egiten duela garraiolariak, ezinbestekoak direla, baina gero egunerokoan ez dugu hori ikusten, ez askotan lagundu baino zigortu egiten da garraiolaria, eta hori ikusten da bidesaria jarri direnean errepideak horrentzeko, ez ba guk ulertzen dugu administrazioak ba, diru arazoa dituela eta zakua bete nahi duela, baina askotan garraiolarien bizkarretik ez, eta gure ustez, ba, bueno, benetan zerbitzu publikoa egiten badu garraiolariak, ari bada, gizarteak behar dituen produktuak ekartzen, eta industriak behar dituzten materialak ekartzen, eta errepideak ondasun publikoak badira, ba, bueno, ba, denon dirutik horrendu beharko liratekeela, eta ez, garraiolarien bizkarretzi, ba, errepide mantenua, eta bueno, dia beti aldari parkepenak, baina, bueno, hor da denak, ez da. Hori da. Bueno, ba, honekin bukatutzat ematen dute elkarrizketa, Jon, eskerrik asko gurekin hitzeagatik, eta, bueno, zuk esan bezala, aurrera ikusi beharko ez egoera nola biakatzen den, baina, bueno, espero dute hobera izatea. Bueno, eskerrik asko zuei, eta ongo gara. Oso ongi, gero arte, Jon. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.